begiratzen du bera lehiotik halako kotxe gorri baten maitatu zuen aspaldi kotxe gorrikoak ikusi du kalea gurutzatzen bihotzak salto egin dio giratu da eskerrak beraz den ez dena bada beste norbaitentzat norbait horrea gabe ukitzen diogu elkarri efemeridea efemeridea gugan zauriak direlako norberak bakarrik minez ospatzen ditugulako ez gaude gunkarietan tabernak autobusetan gaude talkarri ukitzen diogu efemeridea nahi gabe efemerideak gugan zauriak direlako norberak bakarrik minez ospatzen ditugulako ez gaude gunkarietan taberna autobusetan gaude talkarri ukitzen diogu efemeridea nahi gabe parean eseri zaidan neska horrek ez daki berak daraman jertxea erantzi niolanik ben beste bati. Atzaldeon, Anarigea gaur Mikel, Martxel, Arkarazo, beti tekniko lanetan gainekak bajista bezala, Ander, Mariano, Koldo, Kaki, Janes eta Xan. Inoiz ez ginen etorri eta nahi genuke inoiz beharrezi balitz olako kontzertu bat eta espero deuk geixo inoiz ez etorri behar izetie, baina alare eskerrik asko gu etortzea dutzeatik. Mundu maiaron gerra intimo eure buruari biziran dio zunen. Zauden lekuan geratzea zure ametxen eraizten neurtuari ekitea zukoren beste denboran eta horren besteko zuela zuste adina balio onartzea. Then
genduen unean. Norbaitek galdetu zuen litzateke larrialdi irten. Eundaka txori erori ziren munduaren ertz batean. Ta eundaka arrain bilik ura zaleratu beste alde. Inork ez zekien arrazoia azaltzen berriaren arabera. Zergurako bihurtua ginen geunden antonimo eder bat. Zuri batek aurrera hartu gintuen errepidean. Kotxe batek atzean tiraka zeraman erremolken. Milaka pertsona kalean autodeterminazioa eskatzen. Zenbat gauzak abitzen den zu bezalako utxune baten. Beste asko horrik atera ziren etxetatik iespenean. Egarrikan barren abiztia joan da etxeak imaliago. Eta lehenko bizinetan jende hauretaratzen igerira. Behin nola izan ginen arrain, abixalaren bila. Bera egiten zuen barne produktu gordina. Aurreikuspen txarrenak ere ez omen ziren horren larria. Denok erabaki genuen akatsarekin aurrera jarraitzea. Ta horrelako egoera baden beste donok egingo lukena bekea. Gauza handienek ez dute zarabarik egiten haustean. Garrantzirik ez duten gauzen artean garrantzi gehien dutena. Denok erabaki genuen akatsarekin aurrera jarraitzea. Zergurako bihurtua ginen geunden antonimo eder bat. Eskerrik asko. Maitaleak horiek denak bizkarrean karraio daramatzan animalia izu eta ederrak gara.